Zuekin, gurekin, Kabestriari taldea, Gorka Hermosa, Einaute Lorrieta eta Josu Maroto. Esker, da txaldeon danai. Kriston gozada bada hemen egotea, mila arrazoiagatik, beti dago oso berezia herrian jotzea, oso berezia. Are bereziago hemen Antion jotzea, eta are bereziagoa olako lagunekin etortzeko aukera izatea, ez? Kriston lujazoa da, Mikelek hain ondo presentatu dituen Kabestri taldekideak, Javi Mayor, Josu Maroto eta bereziago gure gonbidatu izango den Einaute hemen gurekin eukitzea. Gaurko kontzertua, programan dagoen egitarauaren desberdintasun txikitxo batzuk badaude. Ni konposatutako Gernikarekin hasi dugu eta Kentzazpiren Gernikanekin bukatuko dugu. Programa hau egitearen arrazoia pixkat, hain dela hilabete batzuk jaso nuen e-mail bat
Lorrieta jartzen zuena, nik, irakurri non da, zoriontzen zin Gernika pieza honegatik, ni flipatuta gelitu nintzen enekin Eñaute Lorrieta izango zen, edo beste Eñaute Lorrietan bat izango zan, no? Eta gero hitz egiten hasi gineanen, beraien Gernikan linka bidalizin, da flipau inon, nik enon ezagutzen. Eta nik urte asko dara matzatu Euskal Herritik kanpo, eta nik ezagutzen nuen, noan dela urte askotako Kenzazpi, eta flipatuta gelitu nintzen gaur eguneko Kenzazpirekin, eta hartu zuten heldutasunarekin orduan. Oso era naturalean atera zen elkarrekin zotzeiteko intentzioa, eta sortu zen hor, Gernikan kontzertu bat iteko aukera, Gernikaren bombardaketaren urte hurrena Gernikan jotzeko, eta aukera ezin hobea izan zen, ez? Eñaut Gernikakoa da, biok Gernikak genuzkan, eta elkarrekin zotzeiteko gogoa orduan oso errexatera zan dena. Kabestrikok ere bandela urte eta erdi ezagutu nituen, eta segituen atera zen baita elkarrekin zotzeiteko aukera, eta gogoa, eta orduan, nahiko era naturalean atera daudela, eta hemen jodun lehenengo kanta, Gernika da 17 urtekin idatzi nuen kanta, gaur egun mundu guztian zehar guztiko akordilariek jotzen duten kanta, YouTubeen jarrezkeo bersio piloa daude, txinatarrek, brasileñoak, estatu batutarrek jota. Nik idatzi nuen sekula non pentsatuko horrelako jartzen auki zezakenik, eta oso polita izan zen, handela hilabete, Gernikan lehenengo aldiz jotzeko aukera aukitzea. Beraz, gaur egingo dugun errepertorioa, pixkat, nire komposizio desberdinetatik murgilduta egingo dugu, eta hori hurrengo kantan, neotango kontzerto da. Lau pieza desberdin dira, talde desberdin askorekin jo izan ditudanak, baina kabestriekin jotzeko orkestazioa egin nuen, eta nik uste oso era politian moldatzen dela kuerda orkesta batekin jotzeko. Gaur gurekin, musikoetaz aparte, txikitatik ezagutzen dudan lagun oso badaukagu gurekin, kriston artistazoa. Gu elkarrekin txiki ginen, gure guraso lagunazian, eta oporretan batera juten ginen, bere aita eta nire aitaren herriak 7 kilometrota daude, orduan iaia familiko geha, izan geha. Eta gaurko kontzertua gustatuko litzaidake, txiki ginean, juten ginen, bere guraso, nire arreba, eta bera naia, Jon, eta Jon gaur ez dago gurekin, eta Jesus, Juani, concierto dois para Jon Maroto con todo el cariño.
eskerrik asko etorri zaten guztioi. Eskerrik asko Gorkari konbidapen egiteagatik eta, holtza gainean beriken egotea, batera plazer bat. Kontzertua, eskaini duenak eskaintzagatik ere eskerrik asko. Eta, pixkat, esan den bezala egin genuen beste kontzertu bat Gernikan, antzekoa, eta dago pila bat genukan, gure herrian kontzertu egiteko, ez da. Eta, nire irudiaren bitartez, pixkat, Gorkak 17 urterekin konposatu zuen Gernika, gero, Eñaute Lorrietaren Gernika lotzen dira, eta irudiaren bitartez, irudikatu nahi duena da, 1957 urtean gertatu zena, gaur ere munduan gertatzen ari dela, eta gauzak ez direla inbeste aldatzen, eta gauzerak ez dira inbeste aldatzen, eta munduko hainbat tokietan jarraitzen duela, ez da. Eta amaren eta umearen Gernikako kuadroan agertzen den irudi hori, pixkat ekarri nahi dut berriro gogora, baino gaurkotuta. Eta pixkat hori da, zuei eskaini nahi dizuedana, eta pixkat kontzertua jantzi edo esperbeten da bintzat gozatzea zuek, eta gozatzen ari garen bezala. Eta, eskerrik asko eta uste artista dut. Javier Gardoki, Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Eskato ere bat, Gernikan. Aurelia Candes López, Lara Saldunbide, Korputzatiak, Hermana Basabe Orma, Etxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Bilba Buriona, Beizati bat, Candida. Eskato ere bat, umei deundik bika ezinean, Gernikan. Agapita Iturralde, Zuloaga eta Maria Iturralde, Zuloaga Gernikan, asto behi gorputzati, eskato